Arratsaldean guztioi, gaurko honetan Hondarribian gara, eta eguna aparta, aukeran beroegia, Euskal Herri osoan bezalaxe, hemen ere bai, izugarrizko beroa dugu gaurko honetan. Eta kirolari dagokionez ere, jardunaldi beroa izan daiteke gaur, automatikoki, matematikoki, txapeldun izan daiteke Euskotren Ligan arraun lagunak taldea. Eta bestetik, Euskola Beligari dagokionez, etxeko trainerua, Hondarribia, ba, indar berrituta, Orion bandera irabazi eta gero, horrek ere emango dio beste ilusio bat hemen bildutako jendetari. Beraz, haize aldaketa ere badugu, pronostikoa pixka bat aldatuta, edo pronostikoak agintzen zuen aldatuta, beraz, estropada egun eder bat izan daiteke gaurko hau. Arratsaldeon, Gaztainazpi jauna. Baita zure ere, Mikel. Bueno, zetan kire hartzen dizu gaurkoari. Alde batetik estropada ere mua, bikaina, jende asko, ondartza gainezka, eta etxekoek azken bandera irabazi eta gero, gradu pare bat ere, igo da bertako zaleen alaitasuna, ez? Bai, bueno, aipatuko nuke azteko, Mikel, hau nortasun handiko, herria eta eremua dela, eta esango nuke azkeneko urteetan ikusirik ama Guadalupekoaren batez ere gizonezkoetan, eta maila bikaina zen izan den. Teka eliga osoko, zerarik estropadari jendetsuena, hause dela, zalantzarik gabe, hemen gauden barra hau, gaur ere, bete egingo da, nagusekin nola ezpa, kolore berdez, eta gainerakoan, bueno, zure hasierakoan beroa aipatu duzu, eta hori izango nuke, iruditzen zait, ba, uda osoan ez bezala, asteburua markatu dezakeen eragiletako bat, edo aintzat hartu beharreko abentzat, hori izango da. Bero, kaldatan gabiltza, eta honek, prestaketak, beroketak lagurtuko ditu, hidratazioak eta bar, oso kontuan hartu beharko dira, eta hoxe, abuztuko bigarren azte burua, orantxe dagoela arraun demoraldia, Mikel, nire ustez bere onenean edo puri-purian bentzat. Iar pasaian urrengo azte buruan zarautzen, eta zarautz, gero badoa, abuztua, bekaldeko entzate azken txampa jo beharreko garaia, beraz, mamitxua izango da, zalantzari gabe mendik aurrerakoa. Ea zer diben Eritz Hernandez lankideak, arratsaldeon Eritz aurrera. Arratsaldeon lankideok, bero aipatu duzu eta bero dugu oraintxe momentuan 31 gradu inguru ditu hemen Hondarribiako hondartzan eta gaur beraz kirolariek sufrituko dute eta biharkoa ere begiratzeko izango da. Bertan pasaian bero gehiago emana badago, baina guk gaurkoari helduko diogu aipatu duzu Hondarribian pozik direla. Azken igandean Orion bandera irabazi baitzuen ama Guadalupekoak eta gaur sekulako festa herrian arraun eguna dela eta berde kolorea nagusi eta gaurkoan ere bandera lortzeko esperantzarekin. Ohorezko txandan egongo da hori bai gaurkoan Hondarribia. Egongo ez dena Orio izango da demoraldi luzez. Ohorezko txandan ikusi dugu San Nikolas ontzia, baina aurreko igandean gertatutakoarekin bigarren txandan arituko dira horiek. Emakumezkoen ligan, Euskotren ligan, nork egingo dio aurre arraun lagunaki ikusiko dugu ea gaurkoan ez duen irabazten etxaberen ezkek edo bai. Aipatu duzu Mikel, gaurkoan matematikoki liga txapeldun bihurtu daitekeela Luganiene ontzia. Gaurkoan ere padokean izan gara, arraunlari zein entrenatzaileekin eta hauexek beraien iritzia gaurko estroparen inguruan eta baita gaurko beroaren inguruan ere. Alde polita, baina oraindikan ez gabe erlaxatuak, oraindikan ba, gure lana inbar dugu eta ez da definitiboa. Bai, pixkatze, bero pila bat eman dute eta hoi azkenian erbai muskuloarki ebai nekatze gu eta... Bueno, teknika jakingo bagenke ja engo genduen aurretik, baina erixera urtean oso injartxura zela eta guk geure guzti emongou, ba, teknika aldetik eta dagoen injar aldetik eta... Amorro guztia zurtengo bia geure alde etxen da den. Bai, bueno, keskatu baino gexa, ba, aurretik ba, ondo hidrata eta aldo gene gexen kespetan egon. Bai, aurreko asteburuan asteburu polita egin genuen, ondo juntzan traineroa, gugustua geltu ginen. Zelburua urrengo urtean berriro hemen egotea da. Gut disfrutatzea eta traineroa azkar juta, hori da, helburua. Bai, hoi da, azkenen gure helburua izan zen bigarren txandan ibiltzia, eta, bueno, kontuatu gabe, ba, horrezko txandan ibiligia, demora desente, eta, bueno, guain gure helburutako nagusietan bigarren txanda da, pixka berago da, baina, bueno, gogotxu bat osti, eta aber lantxukun bat ite den. Bueno, guain pixka taizia do eman da, eta gero arrazaldea pixka beraka emateu, eta, bueno, gero ikusiko dugu. Naturak ekarritako ari buruz, keskak, zalantzak eta beti erne, nola ez, gure entrenatzaileak. Eta guzti horretaz
Ba, eskertzen dugu asko, Asti eta Euskal Meteko teknikariek eskaintzen diguten laguntza, eta orain, bagoaz, estropada eremuari buruz, zuei datu sorta eskaintzera. Aurrera, Ibon! Joshua Mikel, gorko mareari dagokion grafikoa, irura laurden gutxiagotan izan da, itxas behera, bederatzen inguruan, itxas gora, beraz, txanda ten-ten-ten-tenak, urak gora eman da, eta marea arditan, baina garrantzitsuena, ia marea hiletan gabiltza. Honek ez dauka zer ikusirik, pasaden aztekoarekin. Koefizientzia berroita amabikoa. Pentsa, berroita amabikoa, eta geizten garrera. Biar berroita sortizango dugu pasaian, beraz, ura ekiltzen ari dira, nolabaite naturaren zikloa indarra galtzen ari da, eta bueno, hori iruditzen zait, horrek baldintzak berdindu egiten dituela. Horrentxeko efizientia, guziko dugu, teknikoki berrogeita bostetik bera, urrileak, baina dagoeneko hiltzen ari dira. Eta hau berriz, batimetria, oso ongi ezagutzen duguna, aipatuko nuke oso itxasoru erregularra dela, ondar gainean, beti, eta aipagarriena hemen txe, zero kalean, bueno, ba hemen harri gurtzi barra honen ondoan, ia ondorik ez dagoela, lehenbiziko kalean 4 metro, eta kanpoko balizetan berriz, nahikoa ondo, asko, erdi parean 8 metro, nola baitere hor lehenbiziko bigarrene kale horretan, baina nahiko eremu erregularra, homogeneoa iruditzen zait, niri. Bataz besteko olatuak gaurko espero direnak, metro ingurukoak, eta hemen celebrea da hor sakonera asko du, itxasoak eta begira. Erdi parean edo, olatuaren altuera gutxiago izaten da, olatu luze horiek eta hemen askotan gertatzen dira. Periodoa 9 segundo inguru. 9 segundo, pixka bat bada, ez da pasaden aztekoa, baina pixka bat bada. Nire ustez, gaur momentuz, aipatu beharreko eragilerik nagusiena, hautxe. Ni harretuta geratu naiz, da uste duzu ere baiet, Mikel. Previsioetatik aldatuta. Oso ipar mendebaldeko giroa, aizea jarri zaigu, eta korrontea, berriz, azken egun hauetan iparreki aldeko aizeak izan ditugu, eta berriz, ba, Galizia alderantz, nola baita, ulertzeko. Eta zailtasun maila, horretara? Bikoa, batetik 10-eko eskalan, aparteko zailtasunik ez, bikoa. Bueno, ba, hementxe ontziak, iadanik ari dira kokatzen, eta gogoratu zosketak emandakoa, lehenkaletik Kabo, bigarrenetik Ibaika, hirugarrenetik Tiran, laugarrenetik Hondarribia, eta dira batean aurkeztu ingo ditugu, hemen alde batetik Kabo da Cruzeko. Hori da, Mikel, horre Kabo da Cruzen, bueno, movimentu txupare bat baino, ez, Laura Martinez eta Zaira Torradok, tostak trukatu dituzte, Fatima Burez, bosgarren tostan sartu dena, baina, bueno, nolako ezusteko edo sorpresarik gabe. Ibaika bigarren kaletik. Hori da, Ibaikan berriz, Mikel Bialdaketa, Paula Mutxastegi, bosgarren tosta estriborrean, Leire Arrojeria irugarren tosta baborrean, hoi bezala Eba Maria Matzia laugarren tostara pasatu du. Irugarren kaletik, Zerodioren taldea Tiran. Bueno, ba, tostadantzate zentea zeran, estriborrean, Sofia Freire Almudena Otero eta Estela Pastoriza tostaz mugituta, eta ba horrean Romina Santomez hartu da. Eta hemen etxekoak, ondarri biharra. Hemen ere hoi baino aldaketa gehiago, batez ere tosta aldaketa, begira, baborrean. Iratik Amarero, bostera Intza Fernandez bigarren tostara, eta Katalin Negrete, irugarren tostara. Eta estriborrean berriz, Mat Jolaskoaga sartu da, eta Erika Badiola, Iker Cortesek, espaldatik, laugarren tosta estriborrera jetxi du. Ea ba, epailen agindutara danak okatuta. Inork nahi ez duen kalea, lehenbizikoa hemen. Presiatuena hiru eta laugarrena. Semaforoa berdea da. Hasi da beraz, Txingudiko 16. Bandera, Balfego sari nagusiare jokoan. Gogoratu, aurten 16. Liga dugula, Euskotren Liga, eta gaur 13. Jardunaldia. Eta oso jardunaldi garrantzitsua, izan ere, Arraunlagunak liderra, gaur bertan izan daiteke matematikoki txapelduna. Zaltza honditan ez hartzeko, iru estropada falta direnez, gaurko eguna 24 puntuko errentarekin amaitzen badu, gaur bertan matematikoki, izango litzateke txapeldun. Zergatik, ba, horretarako beharrezkoa litzateke beste batek irurak irabaztea, eta haiek deskalifikatuak izatea, punturik ez biltzea iruretan. Eta gainera,
Berdinketa denak arraunen aldekoak lirateke, bandera kopurua haiena delako, orain artekoa. Orain ditu 23 puntu, Tolosaldearekin. Hori da. Tolosaldeak 73 eta arraun lagunakek 86. Eta 12 estropada bat abestearen atzetik irabazitakoak. Hori ere, datu izango litzateke, 13. Irabazi eskero, lehenengoa izango baita, 13ak bat abestearen atzetik irabazten. San Juanek 2018an irabazi zituen, hasieran kanporaketa bat egiten zen, bi jardunalditara, eta gero 12 estropada, 14 garaipen, baina tartean, 13 garaipen 14 jardunalditan, eta tartean, arraunek bat irabazi zuen 11. Eta 2019an, Oriok danek irabazi zituen, 14 jokatu ziren, eta 13 irabazi, irabazi etzuena bigarrena izan zen, arraun lagunakek orduan ere irabazi egin zuelako. Horiek datoak, batipat horrezko txandarekin lotutakoak. Eta hemen azpimarratzekoa, tirain jadanik, ia bigarren minutua bete baino lehen, atzean dela, eta erreta desente galduta. 4 segundo, jabo ere apal. Bueno, baina Ibekaren gainean, nola nahi ere, horri Ibekek pasaren aste buruan egin zion koska ederra. Kabo hori, 5 puntuko aldea badu zelkapenean. Oso erreza dauen arteko kombinaketa ere. Falta diren estropadei begira, puntu bakarra galtzen badu ere, estropadetan horrekin salbatua izango da. 4 estropada dira, 4 galtzen baditu esate baterako Hondarribiaren atzetik bigarrena baliz Kabo, eta Ibaika 3. Hori nahikoa litzateke errenteriarrentzat emailari eusteko. Ibaika. Goita magos paladan. Eta laizzer galduko dute, Mikel, baurko arrantzakiro parean dagoen eskorelea horrek ematen duen babesa. Bueno, hauekin lotuta, beste albiste bat ere badugu, eta batetik goizian eteligako estropada jokatu da Hondarroan, 100-ekoak izan ditu Astillerok Zumaiaren aurretik, 3. Kaiku zelkapen agusian Astillero 83, Zumaiak 79, Zarautzek 72, 4. Kaiku 48rekin. Baina bada albiste bat Astillerori buruz. Hain zuzen, bi arraun elkartek, gure informazioa oker espadago, bai Zumaia eta bai Zarautze, ba, elegite bat edo jarri dute, esanaz errebizatu egin beharko litzatekeela hiru arraunlarien kasoa, hau da Astilleroko hiru arraunlari badaudela, ba propio bezala konputatuak, ez? Kupoi begira eta bar, eta hori ez omen dute garbi ikusten, ez omen da horrela, eta orain epe bat zabaldu da, ofizialki elegite hori jarrita, orain epe bat zabaldu da, baleiak eta batzordeak hori aztertzeko. Horrela balitz, oso ondorio larriak izango lituzke, estropada horietan deskalifikatu izango litzateke, eta ondorio Zumaia playoffetik kanpo geratuko litzateke, eta Zumaia eta urrengoa da dena, kaso honetan Zarautz izango lirateke, edo Kaiku, Zarautz eta Kaikuren artean 4 puntu daudelako Zarautzen alde. Beraz, urrengo egunetan erne ibili beharko gara gai honen jarraipena egiteko. Zori gaiztoko gora bera berriz. Era bat atera ditu, Aizeak Ibaika eta Kabo guztiz istriborrera eraman ditu. Bueno, 4. kalea esan dugu egokiena zela, eta gainera txandako indartsuenari tokatzen baldin bazaio. Bai, eta patrontzan kanporantz prankaz nire ustez, lan itxukunena, Miren Garmendia Peira ari da egiten, Ibaika eta Kabo horrekin alderatuta bai, Aizeak nabarmen tira egin ditu istriborrera. Hortxe dauzkagu, erne, 2 segundo, Ibaika eta Kaboren artean. Eta tiran, 13 segundura. Oso urruti. Bira, oso mugimendu. Bira. Hala, garbitu zinik. Ara. Bai. Olatu handirik ez, baina. Etzen kopuru handi izango, baina. Ez. Parrastaren bat darura. Hor, arronari bati. Geratu zaio, kateatuta. Argotean txipiroi harrapatzea esaten zaio horre, Mikel. Bakarra gade txipiroi harrapatu. Garbi, atera behar dala lege. Patroi askotan entzuten diogu. Ibaika eta Kaboren artekoa zabal-zabali dago. Aurretik Hondarribiak hanka egin du, eta tiran, beste azken estropada eta baino errazago, azkarrago erori da. Aizea, hemen albistea, 16-17 kilometro orduko, eta ipar mendebaldetik. Ufadak iragarrita zeuden, 25 ingurukoak, beraz,
Ba, ekialdetik izan beharrean, ipar mendebaldetik ari da, ipar ekialdetik markatzen zuen pronostikoa, baina ez da hori. Mira, mira, ez zanbulo aldi. Bai, zanbulo aldi da. Bai, gogortu ezin egin balantzak, eh? Zabaletik ongi. Ondarribiari bost eta berrogeita hamazazpi. Begira kaboren ziaboga. Kabok ziaboga. Kabok bost eta berrogeita emeretzi. Oso aurretik irten da, kabo. Ibaikari 6-0 iru eta tirani 6-12. Ba, iru segundu horiek hortxe urbiltze metro horietan jandizkio, ez? Galiziako kabok ibaikari. Hor, urzu iprizten horiek, barrura, treneru barrura, nabarmen, eta hor, balantzak nola ikusten den, ontsia. Hor, eta momentu nahiko keskagarria errenteria rentzat. Laugarren kalea gaurko giroarekin zerratik da, preziatuena. Ateratzeko babesa duelako, eta gero, orain ondarri diar bezala, ondoko kalea libre edukiezkero, baborra, baborra eratortza eskatzen duelako. Hala eta guztiz ere, lehen kaletik kabo nahiko lan txukuna egiten ari da. Batipatan kanpokaldean errekuperatu ditu hor segundu garrantzitsui. Batera ere jarri da, kabo. Bai. Kabokoak beti maite minduta, estropada ere mugonekin, da hemengo banderekin eta begira. Barrurantz oso azkar etorriko dira. Ibaikaren aldea, iziaren aldea eta korrontearen aldea. Oso urbilda, Lau segundotan ditugu, biltrainiroak eta kabo, ondarriaren parera etorriko. Solta! Eso, Estírate! Su! Cabeza! Su! Atrás! Apoia estribo! Segundu txobat, etxekoen trainiroak, ama Guadalupekoak, boiroko gorrien aurretik. Horain bi, eta Ibaika sufritzen. Begira zela, kododen, haulatu bizi-bizia, gaude. Begira zuloan, otorazia zuloan. Akabo olako, eta franka begira. Orantxe berdeak, orantxe berdeak. Horak batzera etorri, eta orain berriro berde gerrenta. Olatu handia izan gabe, olatu tartean, bailara zulo, malda hundia usten duena. Ibaika ere, errekuperatzeko asmotan hor, bankaldea sartuta. Lantzagiro zen ari da. Iritze zait, Gipuzkoako traineru txapelketan estropada, tankera honetan juntzen baita ere, Zibon, eta batipat gizonezkoen lehian, amaieran, etorritzen hor, Ondarribiaren nola baita erasoaldi hori eta garaipena, ez? Orduan hankagintzuen ziago bat ikatera, eta bigarren, lehenbiziko ziagoan bigarren luzean, eta batez ere azkeneko luzean. Solta! Tiran oso urruti da, hoi segunduko atzerapenarekin. Olatu bizi-bizia begira, Tubio bera, balantza giroa. Horatu Tubio, Euskal Irrati Telebistak eskainitako patrolik onenari emango zaion sariari begira, lidertzan dela 67 punturekin, eta txekoa Miren Garmendia 62rekin da bigarren tokia. Oso esangura txoritzen zen, hankanpo kaldean ikusi dugu belauntzia, bela gorriarekin, hori espina deitzen zaio, eta hori zabaltzen da, aize handia da bilenean bakarrik, Argi, argi, hor, marea, hileak eta bat, baina hor, giro bizi-bizia da hor. Ezan dugu, bat zeudela 85 eta 90 kilometro arteko ufadak iragarretu. Ondarribia aurretik da, baina kabo estropada polita egiten, behar bada demoraldi honetako onenetariko bat, onena espada. Kabo eta Ibaikaren artean, begira... Bi traineru. Eta Ondarribia laugarren kaletik eta kabo lehenbizikotik. Bai. Alegia bakarren batek bildurrik bat zuen. Lehenbiziko kaletik ere estorpa hona egin daiteke. Eta beti dioguna, estorpa hona egiteko garrantzitsuena. Arraunen egitea, egoki. Hori, denen gainetik garri behar da. Lare, un metro. Ondarribia txanda irabazteko. Nola baite... Babesgunean sartuta, baina esango nuke itin bat erdikaldera etorri dela, ez? Adama Guadalupeko egon. Eta horrein iruditzen zait, hemen gu gauden barra honetan zero kalearen ondoan, olatuak gehiago arrotzen ote den. Kabo, Ondarribiaren parean, ez? Azkarrago dator, azkarrago datorren ez.
biziago begira, erritmo diferentzia nabarmen. Bai, kaboke txanda irabaztea, kolpe izango litzateke Ibaikaren zat, baita Hondarribiaren zat, baina Hondarribik bere zailkapeneko bosgarren postu hori oso ondo babestua dauka errentarekin, baina Ibaikaren zat gaur bi puntu galtzea kaborekin, ba zailkapen nagusiari begira gogorra litzateke, bai, hartu eta errentaz jabetu ere bai, bien artean dago lehenengo txanda ikusgarri hau, Hondarribia eta kabo, kabo eta Hondarribia. Errenteriarrak bederatzi amarrera, estropa daremuaren erdikaldean da baita ere tiran, baina ia minutu erdiko atzerapenarekin. Azken txampan erabakiko dau. Urrezko puntua da, hor jokoan. Bai horixe. Bai horixe. Nik esan nuke berdeak aurreti datozela, GPS-ak ere bai. Hondarribia, Hondarribia aurretik, bi segundo, garbi, Hondarribiaren zat, lehenengo txanda. Bai, Hondarribia. Bai, kabo, 11:43 etxekoentzat, 11:45 galiziarrentzat, hirugarren tokian dator Ibaika. Bai, Ibaika. Eta atzetik tiran Ibaikarentzat 11:45. Eta hemen dator tiran Muainakoak, bai Orantxe, 12:13, erreferentzia beraz, etxeko traineruak jarri digu, ohorezko txandari begira Hondarribiak, 11:43 demora erabili du, itxas mila terdi egiteko. Gogoratu, Txingudiko 16. bandera dugula, jokoan iragarkiak orain eta berehala ohorezko txanda. Arratsaldeon berriz, Euskal Telebistaren ikusentzule zarete guztion. Hondarribian Txingudi bandera jokoan, eta lehen txandan, etxeko traineru izan da bizkorren 11:42. Bigaren kabo, bi segundu gehiago erabilita, hirugarren Ibaika, ia 12 segundura, eta laugarren tiran minutu erdiko atzerapenarekin. Zale kopuru handia, giro bikaina hemen, epel-epel bero-bero denak, eta bagoaz protagonisten bila aurrera, Eritz Hernandez. Eta zale guzti horiek pozik iongo dira gehienak behintzat, Hondarribiak lehen txanda irabazi duelako, zorionak Miren Garmendia. Mi esker. Miren, lehen txanda gehienak irabazi dituzu liga honetan gaur etxean ezin ziteken utxik egin. Hoi da bai, gaur justo larri biligea azken momentura ino, baino etxian zalek hemen eukita eta gironekin ezin genu faiatu. Estropadari begiratuta, konta iguzu, Ibon eta Mikelek esate zuten, kanpoan mugimendua bazegoela, olatu txikiak, haizea, hemen barruan ez dauka gorrelakorik, zer aurkitu duzue kanpoan? Bai, ematezuna baino gehiago egia esan, espigoia atea eta nahiko laestero olatu alde guztitatikan, haizia ere bada oso zikina zehon, eta kostatu intzaigu egia esan. Bueltaruzkoan hori bai, barrurut zartzea, estriborrerut zartzea erabaki duzu zergaitik. Gaur gaina kalea zuena mintzat, hasiera baten onena izan da. Bai, junakoan egia da, bastante autopista dala laugarren kale hau. Bueltakoan, latua bai altzala pixka eta aprobetxatu, baina, irutze zaitu igual ez duela gure bertxo ben naman, orduan igual pixka kostatu intzaigo, baina, guztua gatu geha emaitzakin, hasi que pozik. Ba, orain disfrutatzea, da itxarotera ea emaitzak datorren, bihar ohorezko txandan egotea albidetzen dizuen. Oi, da, berzai hongoa, baina saiatuko gea. Zerena, Miren. Mi esker. Bihar gainera, estropada berezi izango da, pasaian, hiru luze, eta biziago bat, bai, hori da. Baina, demoraldian zehar horrelako bat ere, nik uste dut eskertzen dela, bai, ez? Bai, formato berriak, berezik ikusten den estropada, baina onartzen dut, formato aldaketak eta probatzea ongi iruditzen zen. Eta Mikel, esan. Ez, esan nahi dizute, batzuk hobeto egokituko direla, abilesi gehiago, gero indarrare behar da, inbeste ziaboa egin eta gero ontziak abiadura galdez dezan, ez da? Batipat azken ziabogari begira eta eragin handia horrek, irtera harako. Biar gertatuko da faktore asko tokatuko direla, batetik marea igilak, pero handia, zei ziaboga, oso estropada fiziko izango da. Eta igandearekin gainera ez larun batearekin.
Bueno, guazen horrezko txandakoak aurkestera azteko, hori jo. Bueno, paldak eta oso gutxi, eh? Pasaden igandean estropada intxukuna egintzuen eskifaire egin aldera duta. Amaia Galdoz, bigarren tostan, Udane Oioz, eta Badiru Lip pixkanaka, bueno, ba, Patxi Frantzesari dela nolabait ere. Asmatzen edo nolabait eskifai zehatz baten aldeko zera egiten. Eta pinillo, biki pinillo historikoa, Galiziarra, ba... Normalean, asteburu bakoitzeko estropada bat ari da jokatzen. Bueno, goazen orain Tolosaldearekin, gaur patroilanetan Maialen Amondarain. Eta gainerakoan, gaur txandak arazi Sorozabalentzat, Malen Eskitxabel lehorrean geratu da, gainerako, beti-betiko, amabi arraunlariak, amabi estropalariak, Tolosaldean. Hirugarren kaletik liderra, Juan Mari Etxabek prestatutako taldea, eta hemen ez dago ustekabeko berezirik. Ez, oikotik ateratzen dena edo aipagarria, Ania Perezen txanda dela gaur, espalda estriborrean, ikari askurekin aritzen da, hortxe tosta aldatzen edo ordezten, Maria de Frutos sartu da laugarren tosta baborrean, eta Maider bere hau, hirugarren tosta baborrean lanerako. Eta hemen Donostiarra, Rufo Urtiz berearen taldea. Ba, bat hortxe estriborrankan ikusten dugun estropalaria, Ane Diaz laugarrenetik jetxi du, Naroa Garamendi, Irati Gaztelumendi eta Maider Zumeta tosta saldatuta, tosta bat atzerago, txopalderago ekarri ditu, eta gero, bueno, beste mugimendu bat baborrean, aurtengo udaran ikusi duguna, Usu Eurra eta Irisoman, Irisimon barka, hor gerrian bizkar-bizkarrean, tosta trukatuta. Ane Diaz, hanketik, hemen, bere lehenengo ibiliaren zatian, Hondarribian, jarduten zen bezala. Bueno, ba, ea. Ea nola doan, horrezko txanda hau, gogoratu, gaur matematikoki arraunlagunak izan daitekela Eusko Tren Liga honetan, 16. edizio honetan, txapelduna. Zer egin behar du horretarako, ba, bukaeran, jardunaldi amaieran, orain 23 puntuko altxorra badu, bigarrenarekin konparatuta, ba, 24ra igo, hiru estropaden faltan, txapeldun izateko. Miren Garmendiak esan dakotik, Mikel bi ohar hartu ditu, batetik, berak esanak, eh? Laguaren autopista da. Joaterako, bai. Joaterako autopista, berak aipatu du. Eta gero, kanpoko alderdi horretan, behin eskolira libratuta, oso zikina dago. Hemen ez dirudi, giro gozoa eta eguzkitarako eta ondartzarako eta pasierarako, baina, literalki, oso zikina dago kanpoan. Nolabait estropadaremu bat, baina ia bizati oso ezberdin. Bai, ba. Konparazio txarro bat egin da, nahi baldin baduzu. Donostiako badian gertatzen da. Kanpoan, denik eta itxasorik antiena egonagatik, barruan, olio putzu da zela egon da. Hemen txedira ba, Donostiarrakoak, patroi lanetan, Nerea Perez, eta ea, nola modlatzen diren. Bero aipatu eta aipatu ari gara, honek dakarrena, nire ustez bat, arreta berezia, hidratazioari. Dudari gabe. Bestea, Mikel, eta hau ere bai, berok eta ordu bete inguruko izaten da, treneruak putzuratzen, ontziratzen ordu bete lehenago gutxi gora bera, amarroa minutu behar da jeisten da, hainbeste denbora eguzki galdatan ez egotearen. Eta lankideok aipatu bero aipatzen hasite esan berra dago ere estropada amaituta epaileak bueno traineroengan hurbildu direla eta esan diela edoze zorabio edoze arazo balima dago arazori gabe krur gorutze gorriari abisatzeko eta hori ba esan berra dago epaileak ere horren gainean badaudela eta beste zera batero beste kontua Mikel arraunean ere hasi dira beste hainbat kiroletan bezalaxe nabarmenena ziklismoan, nola erabiltzen dituzten txirrindulariek eta hemen bizkar lepoatzean, bai. Hortxe nola esango dut. Baiteko txalekoak ez, pixkat freskatzeko eta jelez betetako, izotzez betetako zera batzuk, arropa edo zera batzuk, horik arraunean ere, ba, esate baterako kitari garrak, horrelakoak, eta beste batzuk ere bai, beste asko ere bai. Deitu dituzte kirolariak eta urbiltzen ari dira, poliki-poliki irterako balizetara. Ez dute gaur inolako arazorik izango, hor askar kokatzeko, dagoen olatua oso txikia baita. Bai. Segidan orain hemen. Hori da. Oso txikia baina, maldan dikoa, bai. Olatu artean zuloa usten duena. Bai, bai. Eta begira, hor bandera keldi ikusten dugu, baina bandera hori dago korapilatuta. Eta horak korapilatu denerako, eta begira, kanpoan, ze diferentzia, irian loait ere Garmendiak esan dugunaren adierazgarri. Eta urgaina irakiten, esango nuke.
Iragarpenak esan duzu, Mikel, 25eko ufada. 25, 30. Goiti jota, bai. Aize handiak dira, horiek. Bueno. Olaska txikia bek, treneroren pranka galdea, enola ateratzen dute. Kokatu dira laurak. Arazuri gabe, semaforoak keinukari oraindik. Bandera txuria gora. Badoa. Bai. Una. Ea ba. Iztera hon bat, artiko helburua, ez, horrezko txandan, txanda guztietan, baina hemen areta gehiago. Arrolariak gutxi pentsatu behar zaten omen du, irteran batez behintzat. Nola betere, adrenalina hori lehertu arte eta orain, eh? Protokoloa hiru pala, luzatzen, dago bi hamarreko edo. Minutu erdi bete da eta parekatuta laura. Orain, laugarren kalea irtetzeko hobea bada, batez ere, barruko alde honetan, antzeman beharko genuke. Ura gora, ez dezagun aztu. Badela, Bederatzea kaldera. Itxasuri bat, riondi bat, txingudi. Horaintze minutua, arraun eta donostiarra. Hau da, irugarren eta laugarren kaletik ari direnak, pixka bat aurreratuta. Horain arraun bakarrik. Gero, ikus dezagun, pein barra libratzen dutenean, lehen Kabo eta Ibaika nabarmen eraman ditu estribuak. Minutu bateko lanean, Hondarribiari 5 segundo. Lau 5 segundo, arraun lagunakek, lehen txandako garaia. Eta Tolosaldeari, zekapenean bigarren tokian denari, segundu pare bat, baita hori hori ere hori. Eta masei palaterdi hori hori. Bueno, kai berritik aurrera behar bada, aldatu ingo da. Estropada hor, itxasoa nahasiagoa delako. Ea ba. Eta Tolosa, horren bi segundura. Tolosan patroi, Mikel, ez dugu ipatu. Bai, agondarain, agondarain. Olatu aproa! Beste aproa! Ekipo gaitu, una hori. Orio asko galduta, lau segundo, arraun lagunak ekin. Bai, eta harritu dago, Bi minututan, arraun lagunak ekin. Lehen txandako garaile izan den Hondarribiari, 8 segundo. Hondarribia nola nahi ere, ez du gaur bere aldeari konen atera, nire ustez. Baina, bueno, batez ere barrurantz, kanporantz, txukun aritu da, duzen, barruko alderdi honetan. Gira Donostiarra nola usten dion, Ondo, babes hori aprobetsatzen, babes gune hori. Baita Tolosa aldea ere, ondo kokatuta dago. Etxabe jauna entzuko dugu, arraun lagunak ekoen entrenatzailea. Busta largo, eso es, tranquila. Ai! Venga, una calle arriba, dos a Tolosa, tres a calle arriba. Centro, centro en esa calle. Donostiarra segundu bakar batera, Tolosa aldea bira, momentu zori jo da, segundu askotxo galdutakoa. Hondarribia lehen txandako garaia, 10 segundora legoke, hori baino lau gehiago. Hola da bilinor, olatu bizi-bizia, txiki izan arren. Ekipo, somos más que ellos, ok, venga, Buena, acaba. Donostiarra ongi bukatzen arraunketa, Oso ongi bukatzen arraunketa. Bai, eta hor kanpokaldeko uretara irten direnean Tolosaldeakoak ere hor daude, Leia zabali dago. Arraunean biziago, arraun lagunak. Donostiarra baino, baina Donostiarra presa sentsazio gehiago ari zait transmititzen. Arraun lagunak, Donostiarra baino. Baliteke, ere mugak ere uzten diolako arraun egitea, Ara, baina Donostiarra pixatekarri du, irugarren kalera. Bai. Aitzea, Hor, kanpo kaldean, 12-13 kilogut orduko. Orio, segundu, desiente galduta. Ezan du astudio, gune txarra, eta hor, zipreztina ikusten daik iragarri. Tolosaldeak ontzi bateko atzera pena badu, eta Donostiako bitraineruak brankaz branka leia. Arraunekin parian! Guazen! Iru Tolosa, Bere Aperez, bere
Eskifaia animatzen, ez? Esana zaizu, Tolosa eta hori jo utzi ditugu atzean. Mira. Goazen Etxabe, entzutera. Tenemos momento malo, ¿eh? Momento malo tenemos. A la vuelta sea bueno para irnos, ¿eh? Ahora tenemos que sufrir. Hasta aquí, Boga. Ayuda, dos minutos a sufrir, ¿eh? Minuto y medio. Sufritu inmer dela, balizara iritsi arte, Ibon. Bai, eta egiten zait, begira, eh? Iga, hogeita mazik pala pasatxorra nola, pala terdi gutxiago, pala da gutxiago Donostiarra. Oriok ematen du hor ja hartu duela bere arraunketa, bai, eta Tolosaldea, bueno, bost eta zazpi segundoko atzerapenarekin, baina Hondarribia amazazpi segundora legoke, eh? Oso urruti. Lehen txandako garaia. Logikari bada itxasoan, tanik ez dakit baden edo ezten, ateratzeko nabarmen lehenbizikoa kaskarra goa da. Lagorren atzera. Han, da belarti eta ala itzola arte. Gadezia goa, une txarreko olatu atokatu zaio, bai. Arrauni. Bost eta hogeita amasei, arraun lagunakek. Donostiarrak bost eta hogeita emeretzi. Tolosaldearen zat bost eta berrogeita lau. Eta orain hori jori, bost eta berrogeita sortzi hartu dizkiote. Maniobra ostean, arraun lagunakek Donostiarari bi segundo ora. Hiru ere bai. Eta orain astu dioko hogeita maik askutik, lau segundo begira. Arraunek, olaturen bat hartu izango da. Beste bat. Olatu eder bat, eh? Olatu eder bat hartu du. Bost minutuan hortxe elkarri mokoka jun, ziabo gatik atera eta hanka. Egin dio. Beste bat, sei. Etxabek esan dio, bere patroiari, aguantatu inberritu hor bi minutu ziabo gagin arte. Jomari Etxabe bera berriz. Ai, eso es, nadie equipo bien. Fride, apuntate la uno, eh? Vamos. Con paciencia, trabajo, trabajo, ya le tenemos donde quemo. Muy buena salida, muy buena salida. Nivel eso bien. Josi Juan Mari, azpimarratzen lan egina dago, bideratuta dago, irtera ona hor ziabo gaustekoa, harrigarria, ona ez, oso ona. Bigako eman ditu, bat pazientzia zertarako olatua, ez datorren olaturik ez dago hartzerik, etortzen denerako lanean pazientzia. Eta bestea, nivela, hogi bidez igeltxeroa da, abe nivelarekin eta badakite. Oso ondor. Olatu hartzeko horrek joan behar du, horrela. Zortzireun metro luze falta ditu oraindik hala ere, Luganen etraineru horrek. Horrela bukatuta, amairu estropada bat abestearen atzetik irabazi eta gaur bertan matematikoki Eusko Tren Liga irabaziko lukete hirugarren aldiz. Berriz Etxaberen ganagoaz. Adentro, bete pala uno, ala uno. Bien, Andrea, bien, bien solventado, eso es. Cabeza, hombre, que estén atentos, topa. Sí, estamos ganando bien. Busca eso. Bien. Ahora, ya está, ya está, ya está, ya nuestro. Burua eskatzen du, burua. Gurea da, gurea da. Lehenbiziko kalera etortzeko, una junta eso, alegia, amairu bizkarrake batera erortzeko. Poparean, niretzat, erukastulderik handiena. Erakustaldia poparean, eh? Amago, segundo. Tarte harrigarria. Oriok minutu erdia galdua du eta Hondarribia 46 segundora legoke. Uste dut demoraldi osoan ez ditugula ligan horrelako tarteak ikusi. Euskadiko txapelketan bai eta Espainiko txapelketan ere bai. Kontxa egun horietan oso baldintza gogorretan zegoelako, baina ligan oso tarte handia gaurko honetan. Eta bueltako luzean. Goazen Etxabe jaunaren gana. Que levante cabeza, disfruta, disfruta para mañana. Vamos ya, estamos ya tranquilos, hombre. 12 más 1, 12 más 1, dile. Bueno, garaipena hundia lortuko du gaur, arraun lagunakek, demoraldia nolabait ligari dagokionez borobiltzeko modu zoragarria gaur hemen Hondarribian ikusten ari garena.
Amasei segundo Donostiarari, Tolosari 22 eta Oriori 35. Nire ustez, aurtengo arraunlagunak onena poparean. Gainera, baliz hartu eta segidatik. Donostiarraren lana kanporantz ikeragarri gustatu zaidan bezala, txunditzeko modukoa barrurantz, arraunlagun. Entrenatzaileak horrelakoa zarete Ibon eta behar bada orain artean branka zautxi eta zehozer ikutu agian poparean hobeto etortzeko litekena da, ez? Bai, baliteke. Eta bestea beste, Mikel, hau zoragarria jartzen ari da ikusteko, eh? Bai. Antzagiro zen. Zuari zaraia da, ni pentsatzen gero gizonezkoen lehian, eta, bueno, etorriko da Euskola Beligare. Momentu zorezko txandan, arraun lagunak eka amabos segundu eder Donostiarari. Tolosaldea irugarren dator, Tolosaldea eta Orioren artean ere koska dago. Oita mala uso dago eta Orio. Bai. Eta hala ere, lehen txandako garailari 11 sartzen dizkio une honetan, eh? Txanda batetik bestera, izugarrezko koska. Eta mutilekin gertatu den bezala, ez tropadaren moren erdikaldera etorrita. Hemen txedira, mutilekin ez diot, aurreko txanda neskekin. Hemen da arraun lagunakek, 13. garaipena jarraian, arraun lagunak, Eusko Trenligako txapeldun 3. aldiz. Hemen da, arraun lagunak ordalu gainene, bai, zorionak, arraun lagunak. Donostiarra orain, gaurre, 2. postuan. Hortxe, garaileen posa, orantxe elmugan, Donostiarra. Bai, Donostiarra, 14:12 gehiago, 10:48 arraunena, bai Tolosaldea orain, eta hori jo, lehen kaleti dator, Tolosaldearen zat 11:21, eta hemen da hori jo, bai hori jo, asko galduta hori jo. 11:32 galduta bai, baina 4. gaurko jardunaldi honetan, eta hor arraun lagunakekoen momentuz festa ez, posa bai, nekeare bai, tratu txarra hartuta, esfortza handia eginda, eta orain bai, alaitasuna, Andrea Astudillo banaka bere arraunlari denak soriontzen ari den honetan. 10:48, hau da garaileek gaur erabilitako denbora, hemen Txingudiko 16. bandera Balfego sari nagusia irabazteko. Donostiarra 2. 14. Gero Tolosaldea 3:23, Orio 4:34. 5. Hondarribia, jarraian Cabo, Ibaika eta Tiran. 13 estropada jokatu eta bata bestearen atzetik denak irabazi Ibon. Bai. Begirari nintzen, irudiei begira, Mikel, barrurantz lan narrigarria egin dutelako, berriro esango dut, baliza hartu eta segidatik GPS-a ikusi dugu nola, segunduari lotu eta tartea zabaldu dion. Donostiarra kanporantz asko gustatu zait, kaleak lagundu dio, bai, baina lan ona eginda eta gero beste benera kutsi du, nagusi dela eta goiti dagoela, Etxabek prestaturiko taldea. 104. Bigarrenak Tolosaldeak 79, beraz, 25. punturik batu gabe ere, urrengo 3 estropadetan, ala eta guztiz ere arraun lagunak izango litzateke txapeldun. Beraz, sorionak Txaberen taldeari, eta gaur oso lan ederra egin dute poparean dotore, eta egia esan erakustaldia eman digute bueltako luze horretan. 10:47, orain bideo finisaren datuekin eta gehiago zehaztu dute denbora hori, ez du eraginik, baina 10:47 eta 80. 2. Donostiarrak 11:12. 3. Tolosaldeak 11:21, Orio gero 11:32 denborarekin. Eta laizter Eritz Hernandezekin garailetako bat. Apentsa, Mikel, gaur arraunei Donostiarrari ateratako 14. terditatik 11 barruen. Bueltako luzean. Eh? Erakustaldi handia eman dute. Aurrera Eritz! Bai, gurekin baitago, Liga txapelduna, Andrea Astudillo, zorionak, nola sentitzen zara, 3. liga, nagusitasuz handiz aurtengoa.
Bai, bai, pozik, oso pozik, azkenen, ba, bueno, negu guztia ematen dugu hau lortzeko, entrenatzen hau lortzeko, eta, bueno, ja liga bukatu baino lehen irabazita eukita, ba, postazun handia da, bai. Itxaso txarrarekin, beroarekin, itxaso onarekin, guztietan gaien duzarete. Gaurkoan ere, bueno, izan dituzuen momentu komplikatuak, brankaz sufritzea tokatu da, hori entzun diogu behintzat Etxaperi esaten? Bai, bueno, azkenen, irugarren eta laugarren kaleak ateatzeko onak zian, bagenekin hor Donostiarrak hori biliko zala juteko luzeran, da, bueno, aguantatu dugu, pazientziakin, badakigulako, ba, geho bueltan indezakegula nahi deguna, hola esan da, eta, bueno, gina bat euki dugu, bai, hor pixkan kritikoa, pero, bueno, buelta eman diogu, eta azkenen ondo irabazi dugu. Liga irabazi duzu, Orain burua dagoeneko kontxan jartzen alda edo nola? Badakigu erronka duzuela, baina dagoeneko nahi gabean kontxan jartzen alda burua? Bai, bueno, azkenen egunean, osea, egunero juten geha, eta hoi, erronka dakagu, erronkaren milagoaz, eta gehoia erronka bukatzean, ba guztiz kontxan sartuko geha. Bueno, ba, disfrutatu, bihar ere estropada dago, ez dakik gaur norn arte disfrutatu dezakezuen liga garaipen hau, baina disfrutatu Andrea eta zoriona. Bai, eskerrik asko. Andrea, astu dilo. Alai, baina burua hotz, Ibon. Bai. Pozik, berak izan du, gero kinia izan duela kritikoa. Eta kinaren inguruan, esango ditut, Miguel. Kinia egin, eta demorarik ez dute galdu, behar bada atzeko ekero olako olaturik hartzen ez dutelako. Kinia egin, eta trenerua zeharo trabez ezpada, kinian ere, trenerua joan egiten da, trabez, baina bia duran doa. Hoxe, azaldu nahi. Gainera, errenta hundia zuen, ez da urduritasuna, beste ontzia gainean dagoela, eta ez, gaur errenta hundiaren jabe ziren. Bueno, ba, hoxe da, zailkapena, 13 jokatu, 13 irabazi, eta 25 puntu bigarrenari. 24 lortu alditu edozeinek, hiru estropada irabazita, beraz, inork ez du harrapatuko, arraun lagunak, eta hirugarren aldiz Euskotren Liga, Etxabek gidatutako kuadrilarentza da. Patroien zelkapenean, gaur Andrea Astudillorentzat ere saria, 8 puntu, Nerea Perez 7, Tubio gero 6, Amundarain Garmendiarretegi Etxaniz eta puntu bat Delriorentzat, Galiziarrarentzat. Hau zelkapen nagusia, Natalia Tubio Euskal Irrati Telebistaren sariari begira, hiru estropada falta dira, errenta ederra du, 7 puntu, baina hau ez dago erabakita, ez da gutxiago guirik ere. Garmendiak 66, Nerea Perezek 64, gero Etxaniz laugarren tokian Oriotarren patroia. Eta oraindik arraun lagunak urruti xamar denez, nahi baduzue lankideok, bagoaz txapeldunen azken txanpa zoragarri hori berriz ikustera. Da, arraun lagunakekoen posa, eta orain txari dira agintarien ontzira hurbiltzen, aurrez Natalia Tubiok jaso du bere saria, Euskal Irrati Telebistaren sariari begira, elastikoarekin bera da, eta irrati eta arlo digitaleko zuzendaria den Maite Goñi andereak eman dio saria, Galiziar patroiari Natalia Tubiori, orain hortxe da sariak jasotzeko pospozik Andrea Astudillo zierbenako alaba eta bere ibilbidean, ibilbide luze eta oparoan, arraun lagunakeko patroia. Ez du bere alakoan, astuko 2024, Ez hori xe. Ezakigu, torkizuna ezerrekarriko dion, arraun munduan eta patroi baina. Eta zer esan dion, Mikel, Azkeneko minutuan bere amalaukoari. Alegia, biharkoa ere gogoan hartu,
Eider Mendoza eman dio Orantxe bertan bandera. Gipuzkoako diputatu nagusia bera Mendoza Anderea, Txingudiko 16. bandera eta Balfegosari nagusia. Arraun lagunak eko emakumeentza. Badute beste ospakizun eman baita ere. Bai, bai. Urte betetzen emat edo. Bueno, Pantera Maider bere hori eman dio. Ditekeena. Miguel. Bai, bai, bai. Berarentzat gainera hain ederra izaten ari da. Ego Euskal Herrira etorri eta gero egiten ari den ibilbide hori arraun lagunak ekin. Bai, halaxe da. Gaur urte osoan arraun egiten ari diren nolabaiteko arraunariak aintzat urte kanpoan Neikari Azko eta Beatriz Pinheiro. Nolabaite ikusita zer ari den gertatzen, litekeena da bihar bi hauek sartzen. Bueno, ba, arrauna goian dituztela. Hemen Hondarribian! Txingudiko 16. bandera, Balfego saria eta haientzat garrantzitsuena izango dena. Euskotrenik ere ziurtatuta dutela, hori Zarauzko ikurrinaren ostean jasoko dute. Eta orain beti bezala, abesten eta posi ditugu. Zorionak, osa dezatela. Eta arraz daitezela, az daitezela, Ura edo, bueno, kirolariak hartzen dituzten horrelako edari azukretzu hori egartzen. Biharkoari begira. Hori da, bihar pasaien izango dira. Eta orain iragarkientzat tartetxo bat eta berehala Eusko Label ligari zabalduko diogu atea. Gaur Hondarribiko 37. bandera izango da hemen jokoan, Mafre sari nagusia hain zuzen ere.